Hilabeteko 3. asteburua deu, eta orduan umentzako esperimentazio tailerrak edo ez, baina hau 4. da. Eta orain gontan bururatu zitzaiguna edo izan zen, zatik ez, barazkikin eta fruituekin indako margok itea. Orduan, guantxe aigea bete-beten, margoiek iten eta margotzen ez, inungo produktu kimiko gabe edo dituzten, azkenen margoiek edo itea daudela ez, esperimentatzen umekin. Eta umeen nola erreakzionatzen dute, ikustean, beraiek etxean jaten dituzten produktuekin ondoren margotu egiten dutela? Harrituta ez, ikusten due tintea izango litzakena, espinakana adibidez, berdea, eta gero hori asoziatzea espinakakin behaiekin, harritu egiten dira ez, umek, eta komentariok, nik etxen jaten ditut espinaka, eta beste, eta oso divertigarria ez, zentzu hortan. Batek esatezian ez, nik ikasi nahi da etxen iteko, ez? Eta azkenen beraiek ere parte hartzea, ez? Eta aktiboki margoie prestatzen jutea, nola lortzen dira, eta ez? Gero etxen, amai esango jo, aitai esango jo, ez? Hau nahi detin, eta orduan, beste dinamika bat, ez? Etxen ere sortzea. Elikadura oso garrantzitsua dela eta harreman zuzen hori eukitzea bai garaiko barazkikin eta frutekin ezinbestekoa da, ez? Eta horiekin ere jolastu daitekeela, ez? Jolastu eta azkenen elikadura oinarrizkoa dan gauz bat, ez da, elikadura osasuntsu bat eukitzea eta gaur egun behar dan garrantzia ematea, ez? Baina hori jolastuz saiatzen nahi geha, transmititzen umei. Zerga pure plater bat ez, umei aurren jartze zaienez, etxe askotan daun burruka ez, hori jateko edo, bestera batea ez, transmititzea, olako gauzak, bai.